Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Julen Mailarin izango dugu Iruinkokoari buruz hitz egiten eta ondoren Patxi Bizkert, Onbuaren itzala filma aurkezten. Horren aurretik, has gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Noticias egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Osez konstrukzionek ziurtatu du akzionak Serbinabar ezarri zuela belatiko utean, beharrezkoa ez izan arren. Lehenengo puntuan, zuzendariak dio bazkidea onartu zutela beste aukerarik ez zutelako. Bigarren puntuan, Noemi Osesek ez zuen harremanik izan Antxon Alonsorekin lanak esleitu aurretik. Gorriz, Auzitegi Gorenak ez du Serbinabarren Nafarroako lanean esku hartze politikorik ikusten. Argazki nagusian, saridunak babesleekin eta erakundeetako ordezkariekin posatzen atzo baluarten. Honen titularrean, Nafarroa bereizten duten balioen sariak. Diario de Noticiasek banakako eta talde nabarmenduak saritzen ditu. Eskuin zutabean, alde batetik, Ana Ibarrak Joseba Santamaria ordezkatuko du Diario de Noticiaseko zuzendari gisa. Bestetik, etorkinen azken erregularizazio handiak enplegua bultzatu zuen. Horiz, San Cristobal gotorlekua, oroimenezko lekua, frankismoaren 32 biktimen aitorpena izanik. Azkenik, Ruben Garziak osasunarekin berritu du 2027 arte. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Abalosen dimisioak Zerdan kasuaren ikerketa atzeratuko du. Zerdan Koldo Abalosen auziaren zatirik handiena auzitegi nazionalera eramango dute. Irudi nagusian, Ribaforadatik gertu, Logroñorako bidean, A78 autobidean nekazariek egindako errepide itxieraren unea. Honen lerroburua, protesta areagotu egiten da. Nekazariek N232 errepidea blokeatu zuten Kastejonen eta A78 Ribaforadan. Eskuineko berrietan, batetik, Osesek dio Serbinabarren sarrera belaten akzionaren ideia izan zela. Jarraian, San Cristobal gotorlekua publikoarentzat irekitzeko akordioa sinatu da. Azkenik, Paula Ostiz eta Sergei Hernández kirolari honenak. Goiko aldeko berrietan, batetik, konponketa frankismoaren biktimei. Bestetik, segurtasun pribatua okupazioaren aurka. Azkenik, Ruben Garziak beste urtebetez jarraituko du osasunan. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Berriro txertatuko dituzte 2 iraungia jaso zituzten herritarrak. Jaurlaritzak argitu du 103 laguni eman zietela txerto okerra, eta ez 253. Akats larria zela aitortu du osasun sailburuak. Argazki nagusian, Sporting Portugaleko jokalariak Ousmane Diamonderen gola ospatzen. Honen titularrean, zigor gogorra San Mamesen. Atletik txapeldunen ligatik kanpo geratu da, 2 aldiz aurrea hartu arren. Txukun egin dio aurre Sporting Portugal taldeari, auspoak iraundion bitartean. Ezkerreko argazkian, inoizko gutxien, 8 euskal txirrindulari bakarrik ari dira World Tourren. Beheko berrietan, funtzio publikoan euskararen aurkako erasoei aurre ez egitea egotzi dio elak jaurlaritzari. Ondoan, Aurtiko zaharretxeko zuzendaritzak itxieraren kontrako salaketa jarriko du. Jarraian, Zaldibarko zabortegiaren auzian, EH Bilduko alkate ohia inputatu du epaileak. Azkenik, Getxoko alkateari kargua uzteko eskatuko diote gaur oposizioko talde guztiek. Gara egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Txertoei buruzko akats larria onartu du lakuak, baina beste galdera batzuk ere planteatzen ditu. Alberto Martínez osasun ministroak txerto iraungiaren akatsaren larritasuna onartu zuen, ikerketa bat iragarri zuen eta Rebeka Ubera eta EH Bildu kritikatu zituen. Azkenean, 98 haur eta 5 heldu berriro txertatuko dira. Argazki nagusian, Atletik Bilbaok ausardia zagur esan dio txapeldunen ligari, 2 eta 3 galduta. Tartean, batetik, Zaldibarren EH Bilduk gardentasuna agintzen du alkate ohia uzipetu ondoren. Bestetik, Europar Batasuna eta Mercosur artean, lehen sektoreak dio bizi nahi duela, ez biziraun.
Beheko berrietan, batetik, Euskal Konfederazioak indarrak batzera deitzen du Ipar Euskal Herriko ofizialtasunagatik. Bestetik, Rafa mendatearen irekierak beste genozidio tresna bat ezkutatzen du. Jarraitzeko, Minnesotak Trumpek ezarri nahi duen ordenaren kontakizuna desafiatzen du. Azkenik, Masta de Zarautzen sukaldaritzako bakanala Madrid Fusionen saritua. Goiko eskuineko berrian, Getxoko udala kudeatzeko gestora bat proposatu du EH Bilduk. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela dio titular nagusiak. Iruña 2.0. Hiriaren historia Charlie Tximinoaren begietatik. Azken 25 urteotan, Iruñeko historioaren erradiografia bat proposatzen du monodrama teatroaren azken lanak. Iruña 2.0. Itxaso Etxeberria, Angel Sagües eta Garazi San Martin daude kontakizun honen atzean, eta otsailaren 7 eta 8 taularatuko dute Nafarroako antzerki eskolan. Inoiz galdetu diozue zuen buruari nolakoa den Iruñea? Nolakoa zen Iruñea duela zenbait hamarkada? Eta nolakoa izango den etorkizunean? Bada, Iruñearen erradiografia bat proposatzen du monodrama teatrok. Eskuineko berrietan, Kati Lehatxe eta Ruth Etxarte. Etorkizunera begirako herri hausnarketa eta ariketa da kapsula proiektua. Nola iritsiko gara 2026ra genero berdintasunari dagokionez? Galdera hori erantzun beharko dute agoiztarrek kapsula 2026-2026 ekimenean. Bildutako desirak eta nahiak kutxa batean sartuko dira eta 20 urte barru ireki. Behekaldean, uraren kronologia, sexu indarkeriaren traumak gorputza zeharkatzen duenean. Maria Castejonen zinemako emakume errebeldeak sekzioan, Kristen Stewartek zuzendutako lehenengo filmari erreparatu diogu. The Chronology of Water, uraren kronologia. Lidia Juknavitch idazlearen autobiografian oinarritzen da, eta idazleak haurtzaroan jasandako sexu indarkeria du mintzagai. Orain, joan gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur hodeitza aldakorra izango da. Goizaldean frontea pasa ostean, egunaren hein handi batean ateri eutxiko dio eta ostarteak zabalduko dira. Hala, eguerdi inguruan giroa argia izango da. Arratsalde gau partean lainotzera egingo du, eta zaparradak egingo ditu, gehien bat ipar partean. Eta noizbehinka zaparradak mardulak izan daitezke. Horrekin batera, arratsalde gauean haizeak mendebaldera egingo du eta kostaldean dezente indartuko da. Ostiralean, euria egunaren bigarren partean espero dugu. Hodei dezente izango ditugu egun osoan, baina goizean, oro har, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izango dira, eta giroa, hortaz, nahiko argia. Egunaren bigarren partean euritara joko du, eta han eta hemen zaparradak egingo ditu. Egon mendebaldeko haizea ibiliko da, baina arratsalde gauean mendebaldetik finkatu eta asko zakartuko da kostaldean. Egunaren amaieran elur maila 1000 metro ingurura jaitsi daiteke. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongi etorri Julen, kaixo? Kaixo, egunon. Bueno, lehenengo eta behin, konta eguzu nortzaren, zertara zatozen? Bueno, vale, ni Julen naiz, Berriozarren bizi naiz, justo hemen, salua duzuen tokian. Eta, besterik gabe, nator Iruñkokoari buruz hitz egitera. Entzuten nautene, igual gero bronka botatzen didate esaten dudanagatik, baina, esan nahi dut, nire izenean ari naizela hizketan, eta hori besterik gabe nik 2 urtez egin dut Iruñkokoaren antzerkia, koko beltz modura, hauek dira antzesten ibiltzen diren pertsonaiak. Eta aurten ja ez dut parte hartuko, bakarrik egongo naiz, bigarren plano batean, pixkat laguntzen. Iruñkokoa izena ja bada nahiko berezia, zer da Iruñkokoa? Hitz gutxitan azalduta, baina. Bale, nik esango nuke dela,
iparraldeko edo base Nafarroan egiten den libertimenduaren zabalpen moduko bat. Ez nuke esan nahiko kopia bat denik, baizik eta ez. Hor, duela ez dakit, 10-15 urte jaio zen antzerki estilo horren zabalpen moduko bat. Eta hemen aldatu zaio izena eta proposatu zen Iruin kokoaren izen hori, gero nahi baduzu azaldu dezaket, pixkat, zergatik. Gero sartuko gara pertsonaiekin. Hori, baina, Base Nafarroko libertimenduaren zabalpen bat. Inauteri garaian beti goten dira gauza asko, Iruinan edozein lekutan. Zer dauka Iruin kokoak berezia? Bale. Oso galdera potoloa, ez? Eta gauza asko esan nitzake horri buruz. Gauza bat iruditzen zait zentrala, Iruin kokoaren historian. Badaude beste inauteri batzuk ere hontan zentratzen direnak, baina nire iruditzen zait oso modu egokian lortzen dela euskara zentroan jartzea antzerkiaren eta goitik bera dinamika honen zentroan jartzea. Bai hasieratik bukaerara arte delako euskaraz sortzen den dinamika bat, entsaioetan, antzerkian, harremanetan, askotan baditugu aktibitateak Iruinan euskaraz direnak, baina gero dantza edo kirola edo ofizialki euskaraz diren gauza batzuk, gero entsaioa eta gero edo entrenamendua eta gero kafea hartzera gaten zarenean gazteleraz egiten duzu, ez? Eta hemen nik uste lortzen dela inguru eta inguru eroso bat modu informal batean euskaraz aritzeko. Eta hori izan da niretzat gauza gako garrantzitsuetako bat, ez? Iruin kokoagian, behin baino gehiagotan ikusten duzunean, ikusten dituzu beste gauza batzuk, gauza zehatz batzuk, baina lehenengo aldiz ikusten duzun horretan, zer aurkitzen duzu? Lehenengo aldiz ikustean. Nik uste norbait etortzen bada lehenengo aldiz Iruin kokoa ikustera. Lehenik eta behin harritu egingo da eta jango da etxera nik uste sentsazio berezi batekin. Ez delako gauza bat ez dakit egunero ikusten den zerbait. Bada oso ritual berezia, ez? Deituko nioke ritual, norbait entzun diotola esaten eta egokia egitu zitzaidan. Ez delako, antzerki bat zu bazoaz areto batera, ikusten duzu antzerkia, eta baloratzen duzu, gustatu zait, etxera, eta listo, ez? Nik uste dela beste zerbait, eta lortzen dena benetan, joaten den jende hori partaide sentitzera, ez? Eta horrek egiten dizu zirrara hori sentitzea, ez? Bai gaiengatik, eta nik uste ere gaiak direlako azkenean, askotan herrian gertatzen diren gauzen balorazio ridikulo bat bezala, ez? Erabiltzen da humore satirikoa, baloratzeko zer gertatu den aurten Iruinan, ez dakit zerrekin, ez? Eta pertsonaia famatuekin, edozein gertakari diren inguruan, pixkat hortaz farre egitera eta inkluso gure buruaz eta inguruan dagoen jende horretaz farre egitera, modu errespetuzko modu batean, batzutan ez, baina bai. Eta orduan horrek sentiarazten du pixka bat publikoa parte bezala, eta eragiten du antzerki normal batean, baina gehiago farre egitera eta gehiago sentiaraztera nik uste. Aipatzen duzu publikoa parte sentitzen dela, publikoak badauka interakzio zuzen bat antzerkian? Bai, badaude antzerkiaren zati batzuk zuzenean, publikoaren gana zuzendua daudenak, esan nahi dut, voluntario bezala ateratzen dira, dantzarazten dituzu, batzutan, haien ganazoaz eta haiek zikindu, haiek laztandu, holako zuzenean dauden antzerkiaren zati batzuk daude, eta gero ere
jolasten da asko erreakzioarekin. Antzerkian gaudenok, erakusten gaituzte pixka bat improvisatzera eta erreakzioak ere errespetatzera. Orduan horrek laguntzen du, ez? Zerbait grazia handia egin badu edo lortzen da sinbiosi hori, ez? Aipatu duzu, antzerkia, dantza, okerrez banago musika ere badago, bertsoa ere bai. Bai. Nola uztartzen duzu hori guztia, batean? Bai, galdera interesgarria. Hau nik uste dela, iparraldean egiten den libertimenduaren oso antzekoa, ez? Antzerkia, ni ari naiz antzerkiaz, baina Iruinkokoak badu estruktura zabalago bat, eta hori, nahazten ditu antzerkia, dantza eta bertsoa, ez? Orduan, lehenik eta behin egiten da dantza bat, dantza bukatzen denean, antzezleek edo zirtzilek deitzen dioguna, plaza hartzen dute, ez? Eta gero bertsolariek egiten dute balorazio moduko bat, edo ikusi duten bertsolariek ez baitute ikusi antzerkia lehenagotik, orduan momentuan ikusitakoa komentatzen dute, ez? Hori da bertsolaren grazia, ez? Improvisazio hori. Eta balorazio moduko bat egiten dute, batzutan zirtzilen edo kokobeltzen alde, kokobeltzak ez dut azaldu, baina dira zirtzilak direla antzerkia egiten duten pertsonaiak. Gero gauzu ere hori azaldu dezaket, pertsonaien arteko diferentzia, zer diren kokobeltzak, zer diren... Orain galdetuko izu pertsonaien. Orduan, zesan nahi nuen honekin, burua joan zait. Galdera, zeitzen? Bertsolariak sartzen dira... Hori da. Sartzen dira bertsolariak, bertsolariek egiten dute ikusitakoaren pixka balorazio moduko bat, batzutan indartzen dute, gustatu zaielako zer esan duten kokobeltzek, eta indartzen dute ideia berean, eta beste batzutan igual, pentsatzen badute, ez dakit, norbaiten sartu direla, edo astakeri bat esan dutela, orduan kentzen diote pixka bat, limurtzen dute pixka bat, diskurtsoa eta esaten dute, pasatu zarete kabroi batzuk, ez? Normalean, kokobeltzen ideia da pixkat kabroia izatea, ez? Da pixka bat izatea, bihurria izatea. Aipatu duzu, hori, pertsonaia diferenteak badaudela, zu kokobeltza izandakoa zera. Ze pertsonaia daude, zer esan nahi dute pertsonaia horiek? Hori da, orduan. Kokobeltzak dira, Basen Nafarroan ditugun zirtzilak direla, irudikatzen dute pixkat nahasmena, bihurrikeria, kaosa, beltzez jantzita, zikin, ez? Eta, esaten da, gero igual, hori jendeak igual ez du ikusten, ez? Baina, pixkat iluntasunaren irudikapena direla, ez? Eta gero daude, kokosuriak direla, kontrakoa pixka bat irudikatzen dutena. Dotorezia, zuzentasuna, ordena, eta orduan, antzerki hauen eta zati hauen dinamikan gertatzen da bien arteko kontraste hori, ez? Eta bukaeran gaientzen da argia eta zuzentasun hori, ez? Orduan, daude kokobeltzak pixkat nahasmena ekartzen, eta kokosuriak pixka bat ordena eta edertasuna berrezartzen, ez? Eta azkenean, de hecho, antzerkiaren azken zatian borroka moduko bat irudikatzen da eta irabazten du edertasunak, argiak. Eta nik honi buruz ez dut asko irakurri, baina gaude idazle batzuk libertimenduei buruz idatzi dutenak eta hola, eta hobeto azalduko dutenak. Umoreari buruz egiten satirara aipatu duzu, zein da umorearen eta satiraren papera hemen? Bada ardatz bat da edo apaingarri bat da? Bai, nolabait esango genuke, egun hontan onartzen diren graziak, igual egun normal batean ez genitu guzkela onartuko, ez? Orduan, igual, ez dakit, ematen zaie zirtzilei edo kokobeltzei aukera moduko bat, farre egiteko, igual, egun normal batean grazia egingo ez litzukeen gauza bati buruz, ez? Eta igual,
bai horrek dauka xarma hori, ez? Farre egitea, alkateari buruz, edo gure lagun bati buruz, egin duela ez dakiz zer, eta igual ez da inbesterako, baina, sartuko dugu kaka honi, ez dakiz zer. Horrek badu, nik uste, zentralitatea. Eta gero horrek ere badu helburu bat, horrek ez duzen nahi, helburu bat ez duenik. Ezkeran antzerkia sortzen da antzezle taldearen eskutik, eta haiek ere erabakitzen dute pixka bat zer nahi duten azaleratu, zer iruditzen zaizien egokia, ez? Eta askotan ere, erabakitzen da pixka bat jartzea publikoa deseroso, sentiaraztea, ez? Gai bat ateratzea eta esatea, joder, begira zer gertatu zen hemen, eta nola reakzionatu genuen, urtean ez dakit zer, eta saiatzen da hori, pixka bat erreflexio hori bilatzen, ez? Eta horrek ere badu garrantzia, ez dakit, nik uste azkenekoan izan zela, azkeneko saritu nintzenean, iaz, lortu genuela pare bat momentutan, olako giro tenso bat sortzea, eta esatea, ostra, arrazoi dute, jende guztia horri isili, eta esan, ostia, bai, gutaz ari dira, eta arrazoi dute. Lehen aipatu duzu euskera ere bai, indarra egin duzu hortan. Inauteriak askotan igual ez, jatorri asko izan ditzakete inauteriek, baina zuena esaten duzu inauteria euskalduna dela. Zer esan nahi du horrek, eta zer esan nahi du festa hau euskeraz izateak? Nik uste ez dela oso, ez dakit, zentzu horretan ere, nire zait gustatzen romantizatzea, ez? Nik uste dut inauteri hau dela euskal komunitatearen, Iruñeko euskal komunitatearen inauteri bat. Orduan, Iruñeko euskal komunitatea ez da oso zabala. Ez? De hecho, askotan minoritarioa da. Orduan, komunitate horrek eskertzen du egotea espazio bat urtean, giro horretan parte hartu alizateko, ez? Giro horretan sentitu alizateko, orduan. Igual normalean egiten ez dituzun gauzak, euskaraz egiteko. Lehen esan dut, ez? Ez da, Iruña batean ez da oso ohikoa, zuk lagunekin euskaraz egitea, giro informal batean euskaraz egitea, eta lortzen da, hemen, lagun artean, sortzen dituzun harremanak euskaraz egitea. Ezagutzen duzun jendea ezagutu eta euskaraz ezagutzea, eta harreman horretan euskaraz zentratzea. Eta horrek, euskara txikitatik ikasi dugunontzat, bada privilegio moduko bat, ez? Da erosotasun hori sentitzea beste tokietan beti kontrakoa egin behar duzunean. Hori galdetu behar nizun, garrantzitsua iruditzen zaizu, aipatu duzu euskara badibidez bulegoan euskaraz hitz egiten duzu, gero kafe hartzera zoaz da gazteleraz. Garrantzitsua iruditzen zaizu euskara kalean eta jai giroan kokatzea eta leku horietan bizitzea? Bai, gainera oso gai garrantzitsua uste du dela hau, batez ere Iruñan. Non ez dagoen euskara, ez dakit, lagunarteko euskara bat, ez dagoela, ez dakit, sustraitua, esan dezagun, kaleko giroan, lagunartean, ez? Euskara badago oso eremu akademikoetan, lan giroan batzutan, ni lan egiten dut ingenieritza munduan eta hor ere entzuten dut euskara, baina gero kanpoan ez. Eta alde batetik da falta delako, ez dagoelako ezagutza hori, euskara informal baten ezagutza hori, ez dut esan nahi hartu behar denik, ezagutu edo ikasi behar dugunik olako euskara bat, baina bai ez dagoela, orduan, edo egin beharko zen sortzeko ahalegin bat, edo euskara informal hori sortzeko ahalegin bat, edo ez dakit ez, baina bai, egia, errealitatea da ez dagoela, eta orduan,
askotan esaten dugu, ez? Euskara galtzen ari da, dakitenek erabiltzen ez dutelako. Bueno, igual ez dago hainbeste jende dakiena, ez? Eta gai dena lagun giroan eta euskaraz normaltasunez eta eroso egiteko. Orduan, talde batean elkartzen zarenean eta 10-tik 3 baldin badira bakarrik gai olako giro batean egoteko, oso zaila da, ezinezkoa da. Orduan, 3 horiek elkartu eta Iruñekoa egin, kriston festa, claro. Aipatu duzu, euskal komunitatea Iruñean justo askotan minoritarioa dela, Iruña Nafarroako hiriburua da, hiri anitza da, handia da. Nola hartzen du jendeak Iruñekoa? Egoten badago jendea ikusten duena ez dena euskal komunitatekoa? Niri iruditzen zait, eta igual ez dut daturik ikusi, baina Iruñean euskalduna den oro, esan nahi dut euskaraz bizi den oro, badaukala informazioa, badakiela Iruñekoaren existentziaz. Ez dakit joan den edo ez, baina badaukala Iruñekoaren existentziaz. Ordan, komunitate horrentzat, minoritario horrentzat, urteko gauza klabe bat ez dakit, ez? Aber ze esan duten, ez, Iruñekoan, aber ze norekin sartu diren, aber ze... Haien ere bere identitatearen parte sentitzen du. Bai. Iruñekoari buruz barrutik sartuko gara pixka bat orain, nola antolatzen da hori? Zenbat denborako prestakuntza dakar lan honek? Bai, klaro. Ari gara izketan, urtean behin plaza batean gertatzen denari buruz, baina, klaro, prestatzen duen jendearentzat ez da hori, ez da egun bat bakarrik. Claro, badira egun asko eta asko. Lan hori bikoizten, biderkatzen da asko. Prestatzen dutenentzat, esan nahi dute, antzerkian parte hartzen dutenentzat, bai dantzariak, bai bertsolariak igual ezain beste, dantzariak, musikariak eta antzeslariak lan asko da, entsaio asko dira, eta gure kasuan adibidez, elkartzen gara urritik, kasi, igandero, arratsaldetan, hasieran pixka bat antzerkiari buruzko formazio pixka bat jasotzeko, eta gero ja, aginia sartzeko pixka bat antzerkiari. Gero, klaro, data gerturatu ahala, entsaio gehiago sartu, igande arratsaldeak beharrean egun osoa, egoten gara bazkaltzen, ordu asko hartzen ditugu, gero prestatu materiala, jantziak... Urritik aurrera arratsalde bat astean gutxienekoa da. Bai, gutxienekoa, bai. Baina hauteria baino lehenagoko hilabetean, astean 3 aldiz, gerta daiteke, bai. Eta orduan zentzu horretan sortzen, ez, lehen aipatzen genuena, sortzen dituzun harremanak ere, estuagoak dira, ez, azkenean pena ematen du ere bai, hainbeste lan eskatu dizun zerbait, bakarrik egun batean, ez, plazaratzea, eta gero ja... Joa, desagertzen da. Gero fini, bai. Eta zenbat lagun biltzen zerate? Normalean, antzerkian, 12-15 antzesle inguru, bai. Hasieran batzutan gehiago sartzen gara, baten batek usten du bide erdian usten du antzerkia, baina bai, holako zerbait. Eta urtero badago jende berria. Bai, urtero plantillaren erdia, gutxi gora bera, berritzen da. Eta hola, zaharrek lortzen dute ez, transmisio hori, eta berriek ikasten dute eta hola. 12-15 pertsona ez dira gutxi, eta gainera urtero berriak baldin badaude, nola ze dinamika erabiltzen duzu antolatzeko, denak elkartzeko, berriei erakusteko? Bai, ez dira gutxi. Eta lan handiagoa litzateke urtero berriak izango badira. Nik uste kasu batzuetan, igual, ez dakit zehazki iparraldean nola egiten duten, baina kasu batzuetan beti dira berriak, orduan horrek eskartzen du, eta lan gehiago, ez? Baina, plantilla erdia zaharra izan da, badagoela jakinduria hori, eta horrek errazten du berriei laguntzera, lotxak kentzera, eta lehen esan dakoa, hasierako entsaioetan beti lantzen ditugu
lehenik teknikak eta ez gara beste gidoian sartzen. Lantzen dugu asko, hori, ez? Nola egon behar den plaza batean, nola improvisatu behar den, antzerkia zer den, nola lortu publikoa dominatzea, ez? Edo publikoaren fokoa, ez? Deitzen diogu, foko hori izatea eta adi mantentzea, ez? Publikoari historiaren aria jarraitu araztea, ez? Hori da pixka bat. Hori da berrientzako zailena izan daitekeena? Edo badago beste zerbait erronka gehiago izan daitekeena? Hombre, gero dago memorizatzea, ez? Claro, bukaeran gidoia hartu eta esatea, ostra, hau esan behar dut eta hau pixkat memorizatu, baina ez, nik uste dut zailagoa dela, ez, porque memorizatzea azkenean hainbestetan egindako zerbait eta ez dira inesaldi luzea, dira, ez, 13 pertsonen artean egindako antzerki bat, azkenean bakoitzak ikasi behar duena ez da hainbesterako, baina bai dela, importanteagoa dela, ez, noiz sartu, denbora nola erabili, foko hori nola bideratu, norbaitek faiatzen duenean nola hartu eta ahaztu zaio honi, nik egingo dut hurrengoa edo markatuko diot esan ez, hor, tal. Baina ez dadia ere oso nabaria izan. Eta hor badaude teknikak, ez? Hor badaude teknikak eta nik uste eskertu behar dugula zentzu horretan ditugula irakasle onak eta irakatsi digutela pixka bat nola egin behar den hori. Eta nik uste sorte hori dagoela Iruñkokoan, ez? Igual Iruñan sortzen ari den beste libertimando batzuetan ez dago hainbeste, ez dakit, ez da sofistikatua, ez, sortzen den antzerkia. Iruditzen zait, Iruñkokoa dela, oso kalitate honeko antzerkia. Badauzu momentu barregarriren bat, anekdotanen bat, kontakizunen bat, libertimenduren batean gertatutakoa? Asko eta asko, ez, baina orain burura etortzen bazait baten bat, askotan gertatzen zaizu, konfunditzen zarela, eta igual desorientatzen zarela. Zuk entzaiak egiten dituzu plaza batean, eta gero plaza da beste bat. Eta guki saiatzen gara imaginatzen, baina eta oso importantea da, plazaren irudikapena, jakitea lehenik ona, gero ara, eta, claro, desorientatzen zarenean, de repente, beste batean bukatzen duzu, besteak ere, espero zuten zuk beste eskina batean egotea, eta zuzado eskina batean, orduan hor, sortzen da horako, ez, nahazte bat, eta gero berriz segituan hartzen zaio, ez, baina atzotan horrek konfusioak eragiten ditu. Zein da Iruñkokoaren egoera? Hazten ari da, mantentzen ari da, berakadoa? Nik uste mantentzen ari dela eta zerbait esatekotan hazten ari dela, ez? Eta ni hazten ari da eta gustatuko litzaidake haztea, baina ez antzerki konkretuki hau baizik eta trasladatu ahal izatea Iruñkokoaren gertakari hau beste auzoetara, ez? Eta nordaki igual zabalago ere bai, ez? Baina bai batez ere gertatzen ari zaiona da jende asko etortzen dela eta gero eta jende gehiago etorri galtzen du publikoaren eta antzesleen arteko sinbiosi horren asuntoa, ez? Jende gehiago etortzen bada, igual esentzia hori galtzen da. Publiko horretan gazteak hurbiltzen dira? Bai, gazte asko dago, eta hor esan nahi nuna zen, ez, claro, iparraldean oso herri txikitan sortzen da antzerki hau. Orduan, lortzen da esentzia herrikoi hori nahiko modu efizientean, ez? Zergatik, herriko gaztek antolatzen dute antzerki bat, herri guztia sartzen da plaza batean, eta herri guztia kasi, edo ehuneko handi bat joaten da antzerkia ikustera. Hori, Iruñan egiten baduzu, Iruña bezalako hiri batean,
ezin duzu, ez? Nahiz eta euskal komunitatea oso txikia izan, berehala, Iruña bezalako hiri batean bete dezakezu plaza bat, eta igual jendeak kanpoan gelditu daiteke, orduan, hasten zara pentsatzen, eraman behar dugu hau plaza handiago batera, bestela jendea ez da sartuko, baina hor galduko litzateke esentzia, ez? Eta orduan, lortzen da, saiatzen da pixka bat oreka hori mantentzen. Eta igual oreka hori mantenduko litzateke hobeto, ez? Dinamika hau azten doan enean, herri eta auzo desberdinetara trasladatzen bada. Ze bestela denak igo behar dira Iruñara. Baina, klaro, balin baduzu zure auzoan, igual ez zara igotzen. Eta horra aipatu nahi nuen, Errotxapean eta Arrosadian ere, hasi direla hori egiten, Arrosadian 3 urte daramatzate, eta Arrotxapean lehen urtez, egingo dute aurten, animatzen ditut ere beste auzoetako jendea holako antzerki bat sortzera. Eta horrek, nik uste, osasuna emango liokela libertimenduaren asunto honi. Egingo lukelako zerbait lokalagoa eta jende guztiarentzako sortutako zerbait. Nik uste hor dagoela esentzia, ez? Izatea, unibertsala izango ditzateken zerbait sortzen saiatzea, ez? Hori galdetu nahi nizun, aipatu duzu publikoa handitzen doan enean, agian esentzia hori galdu egiten dela. Eta gainera gaur egun ikuste dut, nahi gabe automatikoki zerbait handitzen doan enean, zure buruak eramaten dizu duzera, ostras, honekin diru atera dezakegu, etekina atera dezakegu, zergatik Iruinkokoak ez du hori egiten. Zergatik erabakitzen duzue, herrikoia mantentzea. Nik uste oso zabaldua dagoela, hasiera batetik zein den horren helburua. Eta helburu hori kenduko bagenu, eta hasiko baginena Iruinkokoa merkantilizatzen, ja ez zen Iruinkokoa izango eta ja ez zuen arrakasterik izango. Nik uste, eta hori da bere esentzietako bat ere, lortzen dela, hor parte hartzen duen jendea, egotea bere borondatez, orduak sartzen, eta bere borondatez hori egiteak ere ekartzen du zuk beste moduko helburu batzuk izatea. Zure helburua ez izatea, hortik dirua eta jateko ateratzea, baizik eta beste helburu batzuk sartzea hor, eta orduan buruari ematen diozu, zer lortu nahi dut, zer esan nahi diot nik gizarteari, eta hori oso polita da ere, parte hartzen duen jendearen zat, buruari emateko zer esan nahi dut nik gizarteari, eta gero nola lortzen dugun esatean, nola adosten dugun gure artean ere esan nahi dugun hori, eta erabat kentzen da helburu ekonomiko hori gainetik, ez? Eta ez da, beti saiatzen da ez izatea oso antzerki kostosoa, ez? Erabiltzen ditugu materialak, dena dira etxetatik errekuperatakoak, ez dugu diru asko gastatzen hortan, baina zerbait egia da gastatzen dela, eta beti biltzen gara hor, pixkat publikoari borondatea pixkat eskatzen, minimo hori kubritzeko, ez? Ja, bukatzeko azken galderekin goaz. Noiz da aurtengo Iruinkokoa? Aurten otsaiak 15 izango da, goizean, igandean, eta jendeak erreserbatu dezan fetxa hori, beti egiten da inauteritako larunbataren ostean. Batzuk igual ez dute hori gustoko, parranda egiten dutenek gero goizean joatea. Igual horrek ere lortzen du ekilibrio hori, eta oreka hori, batzuk ez dira plazara etortzen, eta hola ez da plaza gehiegi betetzen. Betetzen da, benetan ikusi nahi dutenen artean. Eta gero, Errotxapeakoa aste bat lehenago eta Arrosadiakoa aste bat beranduago. Baina hauek larunbatarekin egiten dira, larunbat goizean. Eta zalantzan dagoen pertsona bati, zer esango zenioke konbentzitzeko? Bakarri bada ere merezi duela, joatea. Bai, erabat. Bildu bat izakezu lagun batzuk eta joan asko hobeto, ez? Baina, bai, seguru egon dadila ez dela sentituko bakarrik, eta hor emozioa sentitzen dela, bloke bat izaten dela publikoa, eta ez dela zerbait, bai. Eta azken galdera,
Iruinkokoa, aipatu dituzu koko beltzak, koko zuriak, kolore batekin definitu beharko bazenu, ze kolore erabiliko zenuke iruinkokoa definitzeko? Koko beltza morratu baten ahotan nik esango beltza, ez? Osea, ni koko beltzen oso maitalea naiz. Dantzatzea ere gustatzen zait, baina iruinkokoan iruditzen zait koko beltzek daukaten papera berezia dela, eta hori esango nuke. Eta nik amesten dut koko beltzek libertimendua irabaziko duten garaia, ez? Ez dakit bakoitzarentzat zer esan nahiko duen hori, baina nik horrekin amesten dut. Oso ondo, mi esker Julen etortzeatik gurera gaurkoan, eta otsailaren 15 ikusiko gera. Bale, mi esker. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, ongi etorri, Patxi, gaur gurera, zer moduz? Ongi, bai. Lehenik eta behin, ezagutzen ez zaituenarentzat, nor zara eta zer egiten duzu? Nor zaizen, naiz Patxi Bizker, zinegilea naiz, aspaldiko 40, ez dakitzen bat, 5 bat urte. 81 bai nuen, lehen filma, Segoviako iesa, 81 batean, eta ordu eskerozti, pelikula mordo bat, seriak, denetari gehin pixkat. Aktore bezala, gehien batean, baina azken urte hauetan ere, Galizira junintzaretik, 2000 junintzen Galizara, eta ezin ditzen ere gaur txiki batzuk zuzentzen. Eta orain, azken lana, orain aurkesteak bazen filma, onbuaren itzala, hau izan da, nire lehen luzemetraia zuzendari gisa. Orain zein da zure goera, zure burua nola esango zenuke, definituko zenuke, aktore bezala edo zuzendari bezala orain? Zinegile bezala. Zinegile bezala, zertik gidoiak ere idatzi ditut, eta orduan ez naiz bakarrik gehien batean ibili naiz aktore gisa. Baina esan dezaket ni zinegilean ezela, ez. Gauz batea kokatu gabe, ez, gidoigile edo zuzendari edo aktore. Nire burua zinegile hartuko nuke. Gaur etorri zara onbuaren itzala filma orkestera, ez da? Igande honetan, Leitzan aurkeztuko dezuna. Suposatzen dut, herri txikietan, herri handietan ibiltzen zerala, zer suposatzen du zuretzako horrelako herri txiki batean aurkezteak badaukate zerbait diferentea? Egia esan, ni auzolarakin hasi ginenean, 2008an, denetarik ibili ginen, herri handi, herri txiki, gehien bat, gainea, harrera asko Segovia izaten dute normalki, herri txikietan, handietan baina. Adibidez, Donostian ez genuen lortu, aurkezpen bat egitea, Donostin bezala. Auzo batzutan bai, Donostin ez, edo Bilbon adibidez, egin ditugu, elkarteetan, horrelako lekuetan ez, kafe antzokian bai egin genuen. Baina normalki, ez dakit asko erosoako sentitu naiz beti herri txikietan. Jendin erantzuna ere, politxo, izaten da normalki, herri txikietan. Zertik, herri handienetan beti dagoz gauz pila bat. Eta orduan, ez dakit, herri txikietan, normalki, ez da hainbeste gauzik gertatzen egun berean, eta orduan, ziurtatzen dugu nahiko kopuru jende desent izatea. Filmaren inguruan,
zer kontatuko zenuke, nola azalduko zenuke Enbuaren itzala, spoiler handirik egin gabe, hitz gutxitan horrela pixka bat? Pues hitz guztitan erranda, esango nuke, dela biopik bat, Pello Mario Otaño, bertsolari poeta ondila, zizurkildarra, aspaldio hil zana, 1910ean hil zan, Argentina, eta orduan bere egitza eta bizitzari buruz aritzen den filma bat da. Hori ekarriko digu, nolapait Pello Mario Otaño, nahiko asturako zulo beltza hortan eroria zegoen gizona handia, zortzaila handia, pues eguneratu gaurko belaunaldi berriei eskaintzea. Batez ere hori, bere egitza eta bere bizitza. Aipatzen dira filmean familia, erbestea, memoria, gai horietatik zein nabarmenduko zenuke? Bueno, denak lantzen die pixkat, bizitza baten marnean kokatzen dien gauza baitira. Dena den, nik gehien bat interesatu zeidenan bere bizitza aztertzerakoan, da nolapait bere ibilbidea eta bere evoluzioa ere bai. Bertso gintzan eman zuen bultzada, oso berritzailea izan zen bertsogintzan, eta hori nolapait zabaldu nahi izan dut gehien batien, ez? Osea, bertso idatziak aparte, beha zan poeta ondila izan dako gizona. Eta orduan bereiztasun batzuk ere baditu zea hortan, berritzaile horretan adibidez izki batekin hasita osatutako konposizioak, edo bertzotan egiterakoan adibidez errima bera erabiliz bertsoa bota, potu izan gabe, noski, bakoitzak esan ezberdinarekin, horrelako gauzak gehien bat aztertu izan da, berezitasun hori nolapait markatzeko. Filmak ere Argentinara eramaten gaitu. Bai, dena gainea bertan hasten geha. Gu hasten geha Enbuaren itzala, guk harrapatzen dugu Otaño, 33 urte dituela, Argentinan dago, bigarren bidaian dago Argentinan, 3 bidai egin zituen, eta guk harrapatzen dugu bigarren bidai horretan harrapatzen dugu. Argentinan dagoela, gaixorik, harrapatzen dugu, 33 urtekin, eta etxera itzultzeko besperetan edo pixka lehenzio. Horra azten geha, eta guk jorratzen dugu Otañoren azken 20 urteak. Horra hasi eta beha 53 urtekin hiltzan, beraz azken 20 urteak gehien batean jorratzen dugu. Uste dut ere, noski urte, Otañoren urte mankorrenak izan zienak ere bai. Eta film honekin, zein da ikusleak sentiarazi beharko lukena edo zer nahi duzue ikusleak sentiaraztea film honekin? Bueno, gehien batean da, nolapait, pertsonaia ezautzera eramatea. Zerti, nio hartu nintzen, honekin hasi nintzenean, proiektu honekin hasi nintzenean, 2011an, bera jaiozala, bera hiltzeneko lehen mendeurrona ospatu zenean, omenaldi xume bat intzioten zizurkilen bere jaioterrian. Eta nik gura ikusi nuenean, nahi pena eman zian, zere holako gizon zortzaila handi batek, hain omenaldi txikia jasotzea, bakarrik bere herri txikian. Nik behatzen nuen, holako zortzaile batek merezizuela gutxieneko nazio mailan egitea bere aldeko omenaldi. Hori egin zioten ez, orduan keskatu nintzen horrek egiten zonuen. Bueno, zehoz egin beharra dago gizon honekin. Ezagutzera emateko zertik egila da garai haietan, 2010ean omenaldi hori egin ziotenean, Pello Mario Otaño bakarrik izan ezaguna bertsogintzan, bertsolari ospetsuk eta horiek nolapait zuten referentzi bezala. Bino gizarte mailan, euskal gizarte mailan ezan bat ere ezaguna. Ni hasi nintzenin udaletxez nolapait aurkezpenak egiten proiektua aurrera eramateko zertik dakizuenez auzolanean egindako lan bada. Orduan konturatu nintzen,
aipatzen nuan nian, zer da onbuaren intzala, Pele Mario Otañori buruzko filma bat, egin nahi dugu, orduan, Pele Mario Otaño aipatzen nuen nian, zer ura begiratzen zuten haber, inspirazioa bila, nola izango, ezan tipo hau, ezan ez, galdezka. Ez zuten, jendeak ez zuen referentzirik Pele Mario Otañori buruz. Eta orduan hori da nolapait, nire nolapait barnean, gehien mugitu nahuena film hau egitea. Asturako zulo beltzatatik ateratzea Pele Mario Otaño, eta belaunaldi berriek izan dezatela nolapait tresna hau, onbuaren izala tresna hau, bere gana iristeko. Jakiteko pixka. Zeta igual bere bertso batzuk eta igual zeurozki horrenik ere jende kantatzen ditu. Baina gogoratzen ere, ez da Limos Natxo, Txepetxaren bertsoak eta askotaren zuten ditugu. Nio jende gehienak ez daki Otañorena dienik bertso hauek. Edo zazpia bat egiketatu dako bertsoak adibidez. Jendeak bai badaki bertsoiek hor daudela, nolapait transmititu die, oralki ahoz transmititu die, baina oraindik jendik ez daki bertsoiek Otañorena zienek. Eta Otaño da gure sortzaile handienetakoa, baina asturako zulo beltz hortan eroria. Horregatik nolapait zan ikusten nuen behar hau, film hau egiteko. Eta hori izan da arrazoi nagusia. Egia da, azkeneko, ez da gehiago, gu hogeian hasi ginen, 2008an pandemian hasi nintzeni, auzolan nean lan egiten, film hau aurrera ateratzen. Eta egia da, azkeneko 5 urte hauetan, asko entzun dugula, zertik elkarrizketa asko indie, eta bueno, 120 piku herritan ibilikea, aurkezpenak egin ditugu, orain beste filmarekin ja beste 80 piku herrietan ere egongea, dagoeneko, eta orduan, bueno, ja agia nolapait, Pele Mario Otaño ja erreferentze bat bihurtzen ari da berriro, belaunaldi berrientzako. Eta hori da, nolapait bilatzen genuen gauza ere. Zure ibilbideari begira, urte asko daramazkizu zinearen munduan lanean. Uste duzu garrantzitsua dela zuk izan dezun ibilbidea gaur egun iritsi zeran aipatu dezun lehenengo luzemetraia hau egiteko? Bueno, ez da egit, nire izenak egia esan ez dite aukera askorik eman, nik film hau ekoizteko, nik film hau ekoizteko azkenian herrigintzara jo behar izan dut. Ez da nire referentzik ez dien nahikoak izan, nolapait filma, beste film arruntak bezala ekoizteko. Nolapait herrigintzara jo behar izan duet. Kultura elkarten bila, udaletxetara, horrela jo behar izan duet, eskola ikastolak, guzti horiek nolapait mugitu behar izan ditut. Osea, nire izenak ez du nolapait artea handirik zabaldu filma hau egiteko. Hala iruditzen zaibinipik. Egia da ere, gero, denbora pasa ala eta auzolara indartzen zijoan eginean, instituzio batzuketare nolapait sartu dirala proiektuan eta lagundu digutela neurri batean. Baina meritua filma hori egiteko meritua izan baldin bada, da herrigintzan indela, auzolanen indela, eta auzolankite impulsadas izan dela, bestela filma hauetan egingo. Lehen aipatu duzu baita ere, herrietan izaten duela beste erantzun mota bat aurkezpenak. Zer esango zenukela jasotzen duzula gehiago film bat zuzentzerakoan edo aurrera eramaterakoan, edo gero hori aurkezten duzun momentuan, solasaldietan, publikoarekin hitz egiten duzunean, zerk betetzen zaitu gehiago? Bueno, noski, betetzen dit gehiago horrengo fase hau, lehenengo fasea etzan bat ere erraza izan. Zertik gaina hasi ginen pandemia giroan, 20an hasi ginen udazkenean, pandemia garaian hasi ginen. Orduan neurriak zeuden, izentzien aretoa gainezka jarri, baizik eta tope batzuk zeuden. Eta, bueno, gaur egun, bigarren ibilbide hau asko politagoa da. Ez dago pandemiarik, jendea lasaiki junda ezake aretoetara, eta jo gainea ez da berdina
zuk nolapait proiektu bat azaltzea jende horrean zer egin nahi duzun, edo ja lan bukatuta eramaten duzun nien herrietara. Orduan orain, ja ez da zera bat, proiektu bat, orain ja ikusten dute emaitz bat. Eta orduan, bueno, aldertatik oso posi nao, zeren, bueno, jendeak ondo hartu du filma, asko gustatzen jo filma, gainea, bueno, gero azaltzen die, etortzen die, gauzak azaltzen die, solasaldi hortan, anedotak eta kontatzen ditu, jendeak, eta, bueno, asko aberazten da. Beste gauz bera, oso ezberdina da, lehengo fasean ibilitako ibilbidea, edo bigarren, asko politiagoa noski eta gustuago hartzen du jendeak oraingoa, zina, filma ikustea, eta gainea, esan duten bezala, ja dagoeneko 80 piku lekutan ibili gea, eta jendea oso gustora hartzen du filma, oso unkiturik, oso jendea nahiko luzea da, metrajea dauka, ia 2 orduko metrajea dauka, normalki filma ez dira hain luzeak izaten, baina jendea ez da mugitzen ere butakan, oso gustora hartzen du gure emaitza hau, gure proposamen hau. Eta orduan, bueno, alde hartatik oso posiko den uski. Onbuaren itzalaren filmaren prestakuntzan, bueno, izan daiteke prestakuntzan edo izan daiteke zure ibilbide profesionalan zehar, badaukazu momenturen bat maitasun bereziarekin gogoratzen duzuna? Ezagitz, ongo dira, bat mino gehiago bat dira, adibidez, filma egin da saltoka, ez da, orduan izen genuen, ez genuen dirua nahikoa, dena bateak grabatzeko. Orduan egin behar esan dugu, saltoka. Adibidez nik horatzen egin, lehenengo sekuentziak grabatu genituen nian, Donostian, zeran, izan ziren 2023ko ekainan izan zen. Eta egun hori zoragarria izan zen, niretzako. Zertik, bueno, lortu genuen gutxienez, Orfoiakin grabatzea, Donostiko Orfoiakin grabatzea, eta beste sekuentzi pare bat egitea ere bai, Donostin, eta bueno, hori izan zen niretzako jalik bat. Orduan, barakigu, bueno, hasi gea, ez dakit noiz bukatuko dugu. Baina hasi dugu proiektu bat. Ni honekin hasi nintzenean, zertik gauzolan aurritik 9 urte eraman itunia, ate joka proiektu hau saltzen. Eta inorri etzaion nolapait interesatzen. Orduan gauzolanean beste 4 urte ibili ginen horrela. Pues ja lehen sekuentzia horiek grabatzea, izan zen, izugarrizko, ez dakit, gauza ona, oso asko postu nintzen. Baina aldi berean, nolako dien gauzak, egun berean, grabatu behar genuen egun berean jaso nuen e-mail bat, ezanez, telebistak ez ziurra lagunduko. Beitu nola dien gauzak. Orduan izan zen, poz alde batetik eta tristura bezaldetik. Gero lortu nuen, bai, handikan hilabete batzutara, lortu nuen telebistaren laguntza jasotzea, ez dugu nahina, baina guntxenez zehozer sartzea, bai, lortu genuen. Baina egun beren hori izan zen. Jo, bidez beste momentu bat ere importantea, oraindik ez genuen dirua nahikoa, baina bagenuen, nik prestatzen nuena gutxienez bagenuela, Argentinako grabazioa egiteko haina, diru, bildua. Orduan, area junginen. Hori izan zen, 24ko apirilan izan zen. 24ko apirilan lortu genuen, 8 egunez, 7 egunez, Argentinako sekuentzia guziak grabatzea. Hori ere beste izan zen, beste aurre pauso handi bat, eta bueno, postekua ere. Eta gero ja, handikan aurrea, etorri ginen handikan berehala, ja maiatzen hasieran hemen geunden, eta hemen berriro hasi behar genuen lanian, baina ez genuen dirua nahiko, eta orduan saltoka, diru pixka jasotzen genuen nian, orduan grabatzen genuen, eta horrela, eta azkenia bukatu genuen abuztuan. Abuztuaren 5 izan zela, azkeneko sekuentzia grabatu genituela
Hondarribixen. Eta orduan ja, bueno, ja nolapait, ja lana egin zen. Muntaketa eta beste postprodukzio lanetan, eta jarraitu behar genuen, baina gutxienez irudiak bagenuzkan. Eta hori ere izan zen beste momentu zoragarri eta gero noski, handikan gutxira, handikan hilabete batzutara, ja azaroaren 30ean, ja Zizurkilgo herritarren aurrean filma aurkeztu genuenian. Eta ikusi nuenian jendearen arrakasta. Nola hartu zuen jendeak filma, eta hori izan zen ere oso momentu unkigarria, niretzako oso momentu polita. Badira orduan puntu diferenteak, ez? Traiekto luze baten ondoren azkenean prosegia da. Ez dela errexan montatu aukeratzea. Zurekin ere, komentatu nahi nituen, pare bat galdera memoria historikoaren inguruan, eta filma urte asko atzera dijoa, erbesta ez egiten du, garrantzitsua iruditzen zaizu, agian gaur egun bereziki memoria historikoaz hitz egitea, eta uste duzu zinea tresna hona dela horretarako? Bai, noski, tresna ederra da. Zinea tresna ederra da gauza askotarako, eta eozin historia kontatzeko, da bidez memoria historikari buruz, ere hala da. Beharrezko gauza da, memoria, zertin memoriari gabe ez goa inora. Memoriari gabe ez goaz inora. Beharrezko dugu, berreskuratu gure atzeko historio horietaz hitz egitea. Nolapait, sanazioaz egiten da gaur egun, hitza, oso famatua da gara sanazion. Hori gabe, memoriari gabe ez dago sanazio hori. Izen dugu, David, gauzak behar bezala bideratu, ez badugu memoria nolapait bere ganatzen. Gazteek zer aurkitu dezakete film honetan? Gazteek aurkitu dezakete sortzaile handi bat. Oso ezaguna ez den, gaur egun ezaguna ez den sortzaile handi bat. Nei pena pixkat ematen dit, oso jende gazte gutxi ikusten ditunik emanaldietan. Eta esate du, mereziko lukete, zertik gaur egun, bertsoak intzante biltzen dienak eta jutegien oski, bertsio eskola, gaur egun bertsio eskola ugari daude, eta jende horiei inguratzen da. Perio Mario Otañoren referentziak ere bai ituzten noski, zertik geure bertsio eskoletan entzuten dute bere izena eta erabiltzen dute beren bertsoak eta nolapait ikasgaio materia bezala. Baina hori gainen memoriaz ari gehanez, aipatu behar da, badela memoriaz hitz egiteko Otaño baduela merito asko ere, Otaño gaur eguneratzea nolapait. Zerti Otaño izan zen, nolapait lehen intsumisetako bat, aipatu behar da, Otaño lehen bidaia egin zuenean, lehen aldiz juntzanean Argentinara, 18 urterekin egin zuen bidaia, eta izan zen 18 urte bete zituenean, gerrara eramateko arriskua zukelako. Bai liberalen aldetikan edo Carlisen aldetikan harrapatzen bazuten, soldauzka egitea eramango zuten, gerrara, eramango zuten. Eta orduan hori zeharkatzeko alde egin zuen, Euskal Herritik 18 urtekin. 1875 alde egin zuen. Beraz, lehen intsumiso bezala hartu dezakegu ere Otaño. Baita ere gero bere jorratu zituen gaiak oso importantego garrantzizkoak dira, gure belaunaldi berrientzat. Zertik izan zen lehenengo aldia, bea kantatzen diona ere zazpiak batei, bertso ederra jartzen dizkio zazpiak batei. Orduan arte ibiltzen zen, orainik Euskal Herriko independentzia zitzan hitz egiten, garaia egiten zen, Bizkaia gure gain adibidez aipatzen da bezala filman, eta Kuba bere gain izaten zen, independentzia maila hortan. Baina Euskal Herria ezan bezala esizitzen olapait, nahonde kantatzen di Euskal Herriari zazpiak bate horretan. Hainbeste gaitikan, hainbeste berritzaile zelako, ez da egite oso sortzaile handia zelako bakarri bertsolari, lehera ipadu da bezala.
bertsolaria zan izugarri ona gainea. Familia, bertsolari, famili batetik zetorren, bere aitona, aita, osaba, izeba, dena ziren bertsolariak. Baina beha izan zen, gaina, beha estarri txarrekua izin zuen plazetan kantatu, ito egiten zen katarrua, itxoka, estulka azten zen, eta horrek eraman zion ere bertso idatzietara, bertso paperetara. Orduan bertsoak bere horretan ere hitzen den izan zen, bertso papera zabaltzen hasi zen, eta horrei esker ere bertso asko zabaltzen hasi. Osea, zabaltzen ez, eta mantentzen edo gordetzen ez izien. Zati ordu arte bertsoak, haizeak eramaten zituen. Eta horrelako gauza asko erakutsi zigun Otaño. Aitzindari izan zen ere Otaño euskarazko klaseke baten Argentinako diasporan. Hemen, baina igual, 20 urte aurretik hasi zen bera euskarazko klaseke baten. Eta garai batean gainea, pedagogiako, materialik didatiko, material pedagogikorik etzenean, beraz izan euskarazko klasek ematen. Eta horretarako metodologi bat sortu behar izan zuen euskarazko klasek ematen. Osea, gauza guztiengatik merezi du gazteek bere gana hurbiltzea. Benetan, sortzaile handi baten aurrean jarriko baitira. Pantaila ederra izango dute gure gazteek bere gana iristen badia. Eta film hau noski horretarako ere egina dago. Jende gazteek bere gana, belarroldi berriek bere gana iristeko tresna izan dezatela. Horretarako egin dugu batez ere filma. Bueno, okerrez banago, igande honetan, otsailaren batean, Leitzako herriaretoan aurkeztuko duzue filma, ezta? Arratsaldeko 7:00 Zer esango zenioke... Bakatu? 7:30 ez dut, bai. Zer esango zenioke zalantzan dagoen pertsona bati? Ez badaki etorri edo ez? Bueno, pues, zalantzan dago nahi, zalantzan baztertzea, esango dioke. Erdela kexatuko, filma eder bat ikusiko du, unkituko da filmarekin, Otañori buruz ikasteko uneare izango du, eta merezi duelako gaina bertso ederrak entzungo dituelako ere bai, bertan. Ez da oizko pelikula bat, ez dugu lehen filma luzemetrei bada, bertsolari handi bateri eskentzen ziona, ja musikala esan egenezako generoa dela film hau, zerti bertso asko entzuteko aukera izango du, bertso ederrak, eta gainea esan beharra ere, bere garaiko melodiak jaso ditugula, nolapa errekuperatu ditugula, Juanito Dorrosoron bitartez. Orduan, bere garaian kantatzen ziren melodiak entzuteko ere, tartea izango du film honekin. Eta batez ere hori, pertsonai sortzaile handi baten gara iristeko unea. Horregaitik utzi aitzakiak, utzi futbol partidu badie, edo hotzak direla, edo uriak direla, eta aretoan koxo-koxo egongo da, eta gaina pantalla handian edark ikusten da filma. Eta merezi du azaltzea. Bueno, azkeneko bi galderekin joango gera. Aktore bezala, zinegile bezala, badago zerbait urtero ibilbide luze honen ondoren ikasten juntzerana edo berri ikasten juntzerana? Bai, bizitza beti ez dakit, asto bat, eta barkatu, esatela asto, nire akidanen nahiko inteligentzia die. Baina bai, beti ikasten dugu zer hori ala da. Nik adibidez film honekin asko ikasi dut. Nik nekien ez dakit ekoizle bezala ez nuen ila ezer egin nire bizitzan osoan, bakarrik lan txiki batzukin ituen Galizin bere garaian, baina oso lan txikiak ziren, 1.000 euroko lanak, eta orain adibidez, beste saltza hondiagotan sartu behar izan da naiz. Ez dakit, beti ikasten duzu zer, normala da. Bizitzak erakusten duzu gainean, ni beti sentitu izenei autodidakta. Eta autodidakta bezala, guk egunero zer proiektu zer ikasten du. Hala pentsatzen da behintzat. Ez dakit, egile izango den,
hori bestek ere esan beharko dute. Nahiko ados nago zurekin, bai. Nahiko ados nagoela zurekin. Bueno, bai, nahiko ados nago nerekin duzki. Bukatzeko, azkeneko galdera bat. Aipatu duzu dela zure lehenengo luzemetraia, baina kontatzeko historio asko daudela. Badezu historiaren bat buruan kontatu nahiko zenukeena aurrerantzean? Bai, ditut gauz pare bat, gutxienez gauz pare bat, bai. Bat, Koldo Izaguirrekin jarraituz, dago proiektu bat, Belateko lapurrei buruzkoa, eta igual horrekin jarraituko dugu hurrengoan, ez dakit. Horrengo proiektu irekia da, baina zeo zer gehiago egingo dugu. Ez dakigu horrein ikan zer, baina zeo zer egingo dugu hemendik aurre ere. Eta aktore bezala ere, noski, deitzen diaten bakoitzean, horre hongo naiz. Osongi, jarraituko dizugu bidea, eta bitartean, igande honetan, otsailaren batean, Leitzako herriaretoan 7:00 onbuaren itzala izango dugu, ezta? Eta zu bertan izango zera, hitz egiten, solasten, bertakoekin. Nik aurkezpen txiki bat ingo eta gero solas aldi egingo dugu, filma bukaeran. Osondo, mila esker gurera etortzeagatik gaur. Mila esker zuei, noski, auzolan hontan, ez dakit, laguntzaile izan dituzu. Guretzako oso importantek izan die, beti garrantzizko izan die auzolan honetan, edabideak, orduan gurekin egon zeate, orain arte eta hemendik aurrera ere espero gurekin egotea. Noski baietz, mila esker zuri. Hurrengora arte. Bueno, ondo izan, aio. Aio. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik. Bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.